Ni Jonen Bil naiz, 27 urte azkat eta igeldoarra naiz eta Baborretik aritzen naiz Arraunean. Arraunetik kanpoa, izean ibiltzen naiz Aldanean eta gero pelotan itzen naiz bai, entrenatzaile bai. Bueno, beti ani gustatu zait kirol hau eta bueno, 20 urtekin pentsatu nuen probatzea eta bueno, hemen abilo indikan. Donostiarra, ba, egon du naizen ekipo bakarra, ez de gehiago ezagutzen, hasi que netzako, ba, guztuen egon naizen ekipoa.